Hemen ditugu zirenak berriro. Bueno, nik nahi dut esan, eukin una nike bola bat panderua ikasi nahian da, oendik ala nabil ikasi nahian. Baina nik zarat atatzen jo eta hauek doinu ateatzen joe. Eta kanpon tximistak eta hauek bere behaztarten txinpartak atatzen joe, zora garria. Bueno, urrengo bikotia, datosti, arretxabalatetik eta arrezetatikan. Dorleta Urkia igartua eta Mirari Plazaola Torrontegi. Txinpartalaria, venga aurrea! Bageneratza manekuna, kontan pentsatzen, ez da zail ikusten genuen, gogo saiatzen, egun honetarako aurrez, guztia lantzen, nire duten pertsonak, aipatuta lagatzen. Aitza kalezira, hori! Iritsi bera azkenean, holtza gainera, gomara guztiz pentsatua, gartzo gatzera, zuzera, ematen diogu, saioari tankera. Aitza dorle, hori!